Lehenengo ibilbidea, eskolatik Andramari kalera. Eskolatik irtengo gara eskailera jaitsi, aurrera segitu eta farmazia topatuko du. Parke bat ikusiko dugu. Rampa jaitsi eskerrera biratu, aurrera segi eta Andramari kalea topatuko dugu. Alde zahar bat, sute batek denak iskaldu zuen. 1830ean. Bi. Monumentu historiko konsideratzen da. 3. Elizoste kaletik eta Andramari elozaren atzetik pasa da osatzen da du. Andramari eliza. 1. Larrabetzuko kale nagusian dago. 2. Fatxada ikusgarria da, apaingarriak dituelako. 3. Gurutze greziarra du. 4. Tamaina luzeeran 110 oineko luzeera eta 72 oineko zabaleran. 5. 15. mendean eraiki zuten eliza. 6. Eliza berria 1777an eraikitzen hasi zen, eta azkeneak 7. 3 arkuko sarrera du. Lehenengo ibilbidea, Andramari elizatik Angulerira. Alde zaharrera heltzen garenean zuzen jarraitu badugu. Kale honetan taberna asko daude. Ezkerrean plaza bat dago eta udaletxea eta ikasa jauregia. Beherentxo basoaz Anguleri monumentu aurkituko dugu. Gaur egun liburutegia da. Ikasa jauregia, 18. mendekoa da. 3 solairuko etxe kubikoa da. Azken solairuan eiza pinturak eta 2 armarri daude. Burdinazko balkoia ere badu. Ertz batetik bestera, udaletxe eta plaza osatzen dituen eraikinekin lotuta dago. Bertan margolan balio handikoak aurkitu ziren. Fatxada gertakariz apainduta dago. Anguleri jauregia. 1. 18. mendekoa da. 2. Anguleri jauregia plazatik hurbil dago. 3. Eraikin kubikoa da. 4. Kanpo aldean adreilu eta beste material batzuk ageri dira. Eraikina baserri eta jauregi itxurakoa da. 2 solairu eta ganbara bat ageri dira. Gaur egun liburutegia da. 2. ibilbide Anguleritik Olostera. Anguleriko monumentu ikusi ondoren berantza jaitsiko gara. Zubia pasatu eta alde batean Zubitalde auzoa utziko dugu. Jarraitu aurrera eta azkarraldean ate bat utziko dugu. Segi aurrera eta Gernikaren doan bidea jarraituko dugu. Handik minutu batzuetan etxea Zubira ikusiko dugu eta ezkerrera beratu eta Oloste jauregia topatuko dugu. Oloste jauregia, 17. mendean eraikitzen hasi ziren. Aurrealdea harrizkoa da eta aldamenean adreiluzkoa da. 15. mendeko buru landuak dauzka. Goiko lexea auzoan kokatuta dago. Sarrerako ate gainean amarri bat dago. 2 solairu ditu. Olostetik San Emetere eta San Celedonio elizara. Oloste jaurega ikusi ondoren Gernikako bidea hartuko dugu. Eskumen dagoen auzora helduko gara eta Goiko lexalden San Emetere eta San Celedonio eliza dago. San Emeteri eta San Celedonioko eliza. 17. mendekoa da. 1985ko azaroaren 14ean Eusko Jaurlaritzak monumentu izendatu zuen. Bertan, gertakari erlijiosoak ageri dira. Eliza berriztatu zuten 1981ean. Erdi aroko marrazkiak agertu ziren bertan. Goiko lexea auzoan kokatuta dago. Gotiko estiloko nabe bat dauka. Luzeera 88 oin eta zabalera 32 oin.
San Emeteritik eskolara. Goikolesaldeko eleiza ikusi ondoren buelta erdia emango dugu. Gero probalekutik pasatuko gara. Segi aurrera eta Galdakorantz doan errepidea jarraituko dugu. Gero Eskumako bidea hartuko dugu. Ostean Anguleritik jarraituko dugu eta Lazara heltzen garenean Eskumara biratu eta eskolara heldu gara.